Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri bideo herri honetara, eta orain honetan ekarriko dizuedana izango dira nire Overwatch jokoaren skin gustokoenak. Hau da, bai kutxetan edo bai Overwatch diruarekin ditzakezun jantzi alternatiboa nolabait esateko. Hasteko hasiko gara Makrirekin, Makri bakeroarekin, eta honek oso azalpen erraza dauka. Makri bakero Clint Eastwooden skin bat delako, eta niretzat Makri izatez Clint Eastwood dolaren trilogiaren keinu baten antzekoa dela esango nuke, bere pontxoarekin eta guzti. Safari izango litzateke gustokoa dudan beste skin horietako bat, izan ere, abentura filmeak asko gustatzen zaizkit. Salomon meatzari pelikulak eta horrelakoak asko gustatzen zaizkit, beraz hau asko gustatzen zaidan skin bat da, eta ere apur bat Indiana Jones eta gogorarazten dit, eta hau izango litzateke beste bat. Ana Bastet izango litzateke gustokoa dudan beste skin bat, izatez Ana egipziarra denez eta katuak Egipton animali sakratua denez, ez dago ezero berik berarentzako, gainera bere katuaren maskara oso polita dela esan daiteke, bere koloreak ere asko gustatzen zaizkit, basamortua balitz moduan, eta hemen katua beste era batera marrastua dagoelarik. Brigitte eskutu dontzeia, hau ere esan daiteke topikazo bat dela, izan ere Brigitte suediarra da, eta beraz suediarra den einean ere vikinga bat dela esan daiteke, eta hemen ikusten dugu vikinga moduan jantzita, hartz baten azalekin egindako kapa bat eta jantzi batekin, garai hartan vikingoak horrela jazten zirelako, hain iparraldean egonda, nahiko hotz egingo zuten, gainera hile horiakin eta topikazo bat. Bastion duplo, edo behintzat ni duplo deitzen diot honakoari. Agian batzuk jakingo duzuen zer ziren duploak, eta beste batzuk agian gaztegiak zarete hori jakiteko. Baina suposatzen dut denok ezagutzen duzuela Lego, eta duplo izango litzateke berdina, baina pieza handiagoekin, umeentzat gehiago oinarrituta dagoen Lego piezekin, eta horrekin altzen dituzten, nahi zen dituzten gauzak, eta gauzak muntatzeko garaian oso egokiak ziren. Diva agentea. Ez galdetu zergatik gustatzen zaidan, ezin dudalako
oso ongi aztertu, baina behintzat ez dituelako eramaten bere metxa sentaia, eta uste dut polita dela. Merci Valkyria bere Merci klasikoaren Valkyria trajean oinarrituta dago, eta bestalde batetik iparraldeko jainkosa antzekoak ziren, eta batailan nork merezi zuen Valhallara joatea edo ez erakitzen zituzten emakume botetxoak ziren. Brunilde izatez ere Valkyria bat zen, ondo gogoratzen ez badut, eta gainera gauzatxo hauek ere oso gogokoak ditut. Jantxo Otxo bakarlari ere asko gustatzen zait, Otxoaren buruarekin egindako txanorekin, trajeak dituen koloreak ere asko gustatzen zaizkit, eta beste puntu bat ematen dio pertsonaiari. Torbjorn bikingoa. Brigitten aita dela kontuan izan da, eta Brigitte eskutularia eskina gustatzen zaidalako, aita alabaga gisa eta beste topikazo bat moduan. Iparraldeko kondairetan ipotxak nahiko ezagunak dira, esaterako min ipotxaz, Sigfridoren kondairean agertzen dena, eta beraz hori aprobetxatuz ikutu puntu hori ematen dio, eta gainera maioa Mjolnir edo Ant-Man esango luken moduan Jonathanen itxura handia dauka, eta beste topikazo bat. Sombra de Abru eiztari, Diablo jokoan oinarrituta dagoen eskin bat da. Diablon jokatu dudana rekin alderatuta, esango nuke Deabru eiztariak nire pertsonari gustokoenak direla, eta uste dut oso ondo geratzen zaiola eskina hau sombrari. Tracer zu fatuoa. Eskin hau Halloweeneko eskin bat da, eta beste desberdintasun puntu bat ematen dio Traceren pertsonarik urdin berdezka kolore hoiekin, eta ez daukate zer gehiago esatekorik. Widowmaker eskorpioia. Widowmaker konten izan da arma bat dela, eta bere aginkada bat edo ziztada bat hil egin alzaituela, uste dut eskin hau erastuna atxamar baten moduan geratzen zaiola, eta oso ikusgarria da oso. Eta amaitzeko Zaria Barbara, Diablon oinarritutako dagoen bertsio bat, beste pikazo bat dela esan daiteke. Zaria oso emakume handia, indartsua eta boteretsua da. Armadura guztut geritzen zaiola primeran, guda
margoekin eta bar, eta niretzako hau da atera dituzten skin guztietatik nire gustokoena zalantzarik gabe. Bueno lagunok, hau izan da dena, espero dut honako bideo gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiago. Agur.